asko. Hau da nire bigarren monologoa, orain arte egin dut bat bakarrik. Eta gu argitu nahiko nuke, ze azken boladan jende dexentek esan dit, zenba barre ari garen egiten etxean zure monologoak ikusten. Artista. Eta dinot, monologoak esaten dutenean, artista esaten dizutenean, ez zoteak iten oso ondo zure izena zein den, edo bi anaietako nortzaren. Ze behin batek galetu zidean, izein naiz, i edo ire anaia. Eta esan nion, ni. Eta gainera erantzun egin zian, ez baino i ez alaiz bestea. Krisiak ditut, nortasun krisiak ditut. Beste behin korrika entrenatzen emilela, gizon simpatiko batekin gurutzatu nintzen, eta arkere kaso egin zian. Aio, artista! Esan zian, artista. Nik badazpada, aio. Kontua da, industria gune batean nemilara bueltaka entrenatzen, eta hurrengo bueltan berriz ere gizon simpatiko hura gurutzatu, eta esan zian, korri, anaia aurretik dek! Kao, hirugarren bueltan ikusi nuenean berriz ere gurutzatu egingo ginela, eta batez ere gizon simpatiko hura beldurtu etzedin, erabaki nuen arpeia tapatzea. Kenden nituen korri egiteko mailak, jarri nituen buruan. Zuek badakizuek korri egiteko mailen azpian, ez dudala zer ematen orduan, azkenean gizonak susto handiago hartu zuen, eta malgarria. Baina hori aklaratu nahiko nuke gaur. Ni naiz Julen, eta hor dagoena da Antxon, bai? Antxon da monologoak egiten dituena, ni etortzen naiz tarteka, gertatu zaizkian gauzak eta kontatzera. Total, bioi pagatzen diguzu igual, errentagarriagoan ere. Abai? Hori da Antxon. Antxon da monologoak egiten dituena, ni naiz normala. Graziosoa da Antxon. Bai? Eta nik jasoko ditut erentzian, baserria eta terrenoak. Beraz, aita erosi baserri bat azkar. Total, errealitate gordina zein da. Negozio hontan monologoak egiten, Antxon ni baino hobea dela. Bueno. Hori horrela. Antxon ni baino hobea da zerbaitetan. Bizitzan denengo. Edo ez da lehen da biziko aldia, ojo, zekao, jarri naiz pentsatzen, Antxonekin batera pasaitu dan urte haue guztiak eta batzuk esaten diote bizitza bera. Ni deitzen diot polisikakos, eta persekuzio totala daukat, atzetik jarraika temora guztia. Hori edo bat birulau karabin karaban, ze ematen dut buelta jartzen naiz paretari begira, berdin dio non, berdin dio noiz, bat birulau karabin karaban, hor dago Antxon. Bat birulau karabin karaban, gero eta gertuago eta gero eta hundiago. Bildur pixka bat ere, hasi zaite ematen. Baina, esan bezala, pentsatu dut, egin dut retrospektiba moduko bat, eta akordatu naiz, beste behin ere, izan zela zerbaitetan ni baino hobea. Eta kontatuko dizuet. Gu joaten ginen oporretan udan jakara, alkilerrean, gu famili xumea izan gara beti, telleria tarrakero hasi gara dirua egiten. Eta jaken oporretan ginela, amak tarteka bidaltzen induen 20.000. Zain zidan, Julen, ekarri bi 20 eta eraman Antxon. Gure ama beti izan da asko pensatzekoa. Bi txori edo 3 eta eskopetari gabe gaina. Total, joaten ginen biok, nik hitz egiten duen. Nintzen bozera maila, zarrena, altuena ere bai, orduan, hortan ere pasan hau. Ostia, hortan ere bai. Joten ginen, Pinotxo izeneko dendara, etan beti eskatzen nuen nikogia, berdin, beti igual. Esaten nuen, buenos días, queríamos 2 panes, por favor, gracias. R eta S guztien gainean, tildeak ondo jarrita, Beti berdin. Eguna joan, eguna etorri, uda pasa, uda igaro, beti, 2 panes, por favor, gracias. Ta behin, era naia txikiak, esan zidan, Julen, ez duzu behar bezala eskatzen. Eskatu beharko zenuke 2 barras de pan. Umezikina. Momentuan ohartu nintzen, arrazoi du. Asko zerio beto ematen du belarrietara 2 barras de pan. Ni baino hobea izan zen. Ta okerrena dala ere, horra hasi nizela ni, anai zarrenaren estatusa nolabait mantendu nahian edo,
Antxonik kontra ematen. Zer, Antxon, arrazoi izan zenezake ze hizkuntza idatzian, behar bada, izkribatutako castellanoan hobets liteke Barras de Pan, Cervantesen liburuak irakurri besterik ez dago. Baina aldiz, ahozko hizkeran, castellano hablatuan, zuk ez duzu esaten hostias como barras de pan. Esaten duzu, zuzenean hostias como panes, horregatik, panes, hobets liteke. Etzen gehiagik kexatu ez zuen protestarik egin, konforme geratu zen. Egia da Antxonek orduan ez zuela asko hitz egiten, gero hasi zen bere. Total, bai. Ni baino hobea izan zen orduan. Egun hartan irabazi egin zian. Eta orain hontan ere ni baino hobea da. Asuntoa da, orain hemen ni nagoela, zure lekuan. Orain ni naiz zu, Antxo. Eta horregatik, zure lekutik esan nahi dizut, bueno, kriston ondo dituzula, kriston pila maite zaitu dela, nezago anaieko benazela eta jarraitzeko holaxe bizitzan arrakasta pila teukitzen da hoben azela eta Antxon Tellería.